Agripearen krisiak eztanda egin zuenean, apirilean, Txinak argi izan zuen, hasieratik gelditu behartzen arazoa zela eta 40aldirako neurri gogorrak ezarri zituen. Herrialde askok gogor kritikatu zituzten Beijingeko agintariak. Txinara heldu eta sukara purren bat dutenak hotel berezietara eramaten dituzte eta astebeteko 40aldia pasarazten diete gutxienez. Txinatarrek eskura dituzten bitarteko guztiak ipini dituzte gripearen edapena ekiditeko. Zientzialariak gripearen kontrako txertoaren bila dabiltza, baina bitartean, Txinako medikuntza tradizionala ere martxan jarri dute eta farmazia eta ospitaletan agripea prebenitzeko osagai bat prestatu dute. Anila, sasia malandarearen lorea, erregaliza eta mendafina dira osagarriak. Eztarria garbitu, lasaitu eta mina kentzen du. Medikuntza tradizionalak 3000 urteko eskarmentua du Txinan eta herritar gehienek erabiltzen dute. Medikuntza honek gorputzaren oreka bilatzen du, gorputza osatzen duten elementu eta indarren desoreka baita, filosofia horri jarraituz, gaixotasunak ekartzen dituena. Gripea prebenitu dezake gorputzeko yin eta yang elementuak orekatzen dituelako. Puntu guztiak zaindu eta osatzen ditu eta gaixotasunak ez dira gure gorputzean sartzen. Txinako gobernua eta zientzialariak prestatzen ari diren txertoa irailerako prest egongo dela uste dute. Produkzioaz arduratuko den enpresaren esanetan, egunean 6.000 prest izateko gai izango dira orduan.